Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, aitona martxelon, amona martxelon. Arratsaldeon! Zer modu zaudete, ondo? Postutzen naiz. Eta zer? Oitxo, zer daukagu hemen? Katu bat! Bira, horako katua. Ze politxa. Bada gitxegatik harrapatu behar izan dugun katu bat. Zergatik, Mirri? Aspertuta gaudelako. Aspertuta zaudete, baina zertaz? Aspertuta geudek. Baina jakina daiteke zergatik zaudeten asperturik? Batez ere, iarpegi itxusi hori ikusteaz. Mirri eta txiribiton. Bai. Eta honekin behintzat, divertitu eko batzuk. Asperturik zaudete, Bai. Badakit banik zuen asperrune hori nolabait kenduko dizuen zerbait. Entzun. Gaur kazetan irakurri dut, Euskal Telebista, nonbait Eurovisiora joateko asmotan dela, eta bertako jaialdi... Jaialdi... Txirri baino okerragoa dukau. Mirri mesedez! Telebista, Euskal Telebista nonbait Eurovisioan sartzera doanez, bertako jaialdi bikain horretara presentatzea erabaki dutela. Eta horretarako abeslari pare baten beharrean omen daude. Abeslari pare bat behar dute? Bai. Egia da. Zer? Txiribitonek ezin kantatu dezakeela. Baina dantza egin eta lagundu bai. Egia, txiribitonek egin dezake gol horren ahola. Ikusten. Eta agian etzarete oraindik oso presua, baina... Presto geudek, ikusiko dut. Asmatuko diogu bikote eder bat. Itxoin, ointxe getoze. Gero arte. Ikusi duzu haurtxoak, zein inozoak diren. Oiek uste duten honbait, Euskal Telebistaren ordezkariak izango direla hor Europan, Eurovisioan, pensatzen duzu ezuek Mirri eta Txiribiton biokor kantari, Zer iruditzen zaizue? Zerrez? Ongi edo gaizki! Ongi! Entzun ze ideia dudan. Honena zera izango da. Etortzen direnean eta beren saioa egiten dutenean, haiek zuen txaloen zain egongo dira, ezta? Eta zuek txaloak egin ordez. Zergatik ez dizkiezue tomateak eta udareak eta sagarrak eta harrapatzen duzuen guztia botatzen eta oiuka eta txistuka eta hasten. Egingo alduzu hori? Bai! Ea, aurki ditugu hemen Mirri eta Txiribiton. Ara! Kaixo! Zer dela taparre? Esalgia bikote dinamikoa da? Oso ondo! Mirri eta Txiribiton, gainera, benetan oso gogoko dut izan duzuen ideia hori. Euskal Telebista lehenengo aldiz Eurovisiora doanez, Euskal Herriko musika bertan aurkeztea ideia zoragarria da. Oso ondo, Mirri. Guk ez dugu bertako musika aurkeztuko, Ez? Gu Harrison anai arrebak gaituk, Zer uste duk? Beno, jozazu zerbait. Eta obra berria jotzen dizkiagu, Jozazu zerbait, ea hautxoen gogoko den. Ea, itxoin bizka bat. Presto? Ea! Haina zinaitze xoko, eta xoko gantarze.
Oso ondo egin duzu haurtxoa. Haze fruteria montatu duzuen hemen. Beno, berriz etorriko dira, seguraski beste zerbaitekin. Orduan, zuek oraindik ere zarata handiagoa eta garrazia handiagoak egin. Konforme? Eta txistua handiagoak. Eta eskuartean fruitu eta gauza gehiago baduzue, oraindik ere gauza gehiago bota. Konforme? Benetan, xelebreak egon dira Mirri eta Txiribiton, ez da? Zuek ze usten duzue, Eurovisioan paper ona egingo zutela honela jantzirik? Zergatik ba ez? Ez dakizue. Beno, dena den aurki izango dira hemen Mirri eta Txiribiton. Lehen esan bezala badakizu, tomateak eta gauzak bota, txistuak egin eta kriston horruak egin. Badatoz. Hara! Eta nortzu zarete orai zuek biok? Gu nortzu garen? Bai. Ontxo mundu guztion ezaguna gaituk? Bai, eta nortzu zarete ba? Sergio eta Regaliz. Eta ze tankerako kanta eskaini behar diguzue, Sergio eta Regaliz? Pues mira, guk batez ere, kanta romantikoak. Bai. Tira ba, hasi zaitezte nahi duzuenean. Pues mira, txika, zen nahi duen esatea. Xe, kantatuko dugu? Jarri zirkunstantzia arpegian. Kutsi, maite zaitut, azugreko eskorra! Tira! Mirri eta ze gaizki egin duzuen, zoragarri egon zarete haurtxoa. Begira, ez dakit nola jantzirik etorriko diren berriz ere, baina gauza bat egingo du. Oraindik ere, txistu eta horru eta fruitu gehiago botako dituzue, eta batez ere hasi zindezteke danak elkarrekin esanez. Kalera! Honela egingo duzue? Ensaio txiki bat, badatoz. Ara! Orain ze jantzi dakartzue, Mirri eta Txiribiton? Orain? Bai. Eurovisionea juteko? Bai. Jantzirik aproposena. Beno, zergatik ez? Batez ere, aukeratu dugun kantaren gatik. Bai. Beno, eta ze kanta da hori edo, hasi zindezteke kantatzen alik eta lehen bailen? Europa guztiko, jende guztiei kalagarri gustatuko zaie kanta. Benetan ziur zaudete, Bai, jauna, oso kanta politxa! Tira. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Ontxo! Txirrita, Mirri eta Txiribiton, xagarra manzana, ikatza carbón, ziuranekin, Eurovisioko lehiaketa irabaziten dugula. Guazen, Txiribiton! Agur, Mirri eta Txiribiton! Agian arrazoia duzu eta... Hemen daukagu kategorizko mutiko bat. Ezta? Bai. Garikoitz aldalur, ni más ni menos. Bai. Zer izan nahi duzu haundia izatean? Musikerua. Musikerua? Bai. Beethoven bezala? Bai. Eta ze eratako tresna joko duzu? Trompeta. Trompeta! Andra Josipa trompetak ere jotzen omen du.
Aizu, baina trompeta jotzeko indar handia behar da, Bai. Eta hortarako asko jarein behar, Bai. Ze jaten duzuzuk esate baterako? Babajunak. Babarrunak. Bai. Eta zer gehiago? Lentejas. Segi? Hori bakarrik? Ez. Makajoiak. Bai. Tomatiakin ala bexamelakin? Tomatiakin. Tomatiakin. Eta txoizuekin? Bai. Ze goxua diren, Bai. Nola jaten dituzu makarroia? Bokadilloan? Ez. Ez. Bokadilloan jaten dira, tomatiakin goxo-goxuek. Esate bateko gozaltzeko zer hartzen ohi duzu? Esnia. Zer? Esnia. Esnia? Bai. Zeinen esnia? Behiaren esnia? Bai. Ah, kontxo. Eta meriendatzeko zer hartzen ohi duzu? Chorizo. Txorixo hartzen du. Txorixoa, Eta hogeia, Bai. Hori Santo Tomaseko ferian, Aizei mutik jalea. Eta hori besterik ez? Eta saltzeko zer hartzen ohi duzu? Patata tortilla. Bai. Barekin. Aizu. Bakarrik etorri alzara honean. Ez. Norekin etorri zara ba? Amakin. Ama? Eta hemen aldago amatxo. Bai. Zer non dago nahi? Han. Han. De Rubilloni? Bai. Txintxo alda amatxo. Bai. Bai? Bai. Egunero txintxo? Bai. Naiz ni fialtzen ba, Pixka pikar horpeia dauka, Adarki. Eta zuk egin behar diguzu, zer? Bertso bota. Bertso bat bota! Aurrera! Sesen gorri-gorria, bustan beltzarekin, bizkar flakoa eta adarzo jotzekin. Dindilinda landolon, zintzarri batekin, handea tentatzen du trapu gorriekin. Burua astinduaz, sesenako rika, alkategi zenari atzetzi segika. Andrea zizaio, besotitiraka, hor bota ditu biak, itzuli pordika. Luxio keldu dio, biadajetatik, pentsatuz ez daukala, sesenak indarrik. Hankaz gora bota du, Luxio kolpetik, telefonoarian, utzi du zintzilik. Ea gure bertsoaren gatik zenbat pustarri daukagun. Sei batetik eta hiru bestetik 9 pustarri. Nola zer? Zer. Zer? Ez iban eskatortzen eta zer? Arro. Oda, alda telebistan sartzeko modua. Zer, esaten. Nola egin didazu? Engainatera didazu? Bai? Nauzu maite? Ez. Nau maite, haino alberdik! Gorroto nauzu? Gorroto al nauzu? Ez? Xer nauzu ba. Ez dizu gustatzen, nirri? Xexu gogoko gertatzen? Bai. Jakina, dizkideak era, ez da? Jakina. Naiz eta getariakoa izan. Ustari getariakoa. Nik entzuna dut kanta bat getariakoak nahiko gaizki jartzen dituena, Nola da kantari getaiko kalean, izkina batian, irukaka mokordo... Bai, alaxe da. Hola da. Aizta? Zumaikoa da. Nola da, kantatu zu. Zumaiko kalean, izkina batian, irukaka mokordo eskaparetian, nahi badezu erozi berdin mate, fra. Pra. Kontxo. Beraz, zumaikoa zen. Bai. Nik uste nuen getariakoa zela, Nik uste kakamo kordon erazortan getariakoan primatzia zen dutela. Zumaian da ordun. Egunen batean zumaiko mutiko bati edo neskati bati galdetuko diote ea egia den, Naiz gehi fiatzen. Aizu, beste gauza bat. Esan didate, ez dakit zenbat nobio dituzula. Nobio asko. Ez.
Gezurra da. Gezurra da? Bai, Orrun, gariko itzalproja horren nola, saltzakoa den horrek esan dit gezurra, ezta? bai. Eskubetik ez da, nola goko gauzak esaten dituten, Orrun bakarra daukazu? Ez, Zenbat dauzkazu ba? 0. Zero? Zero? Erki. Zu ere amatxokin etorri zara? Bai, Hemen aldago amatxo. bai. Bai, inor konturatu gabe, esan non dagoen. Non dago non? Tola du? Galtza beltza ditu? Ah, montxo. Eta jesei arroxa du, bakina. Ikusteko horretxa. Haren alda honekoa. Zein da hori? Eta hori zina anaia aldori. Bai. Anai, nik uste neko alproja izango dela nahi hori ez da. Zer dauka hor zauritxo bat, kopetian? Azalak enduta dauka. Zigur alprojakeria bat egiten. Aixa alproja, baina zu ez zunezka txintxota lehiala zara, Eta hoain, hori frogatzeko, ipuntxo bat esan behar diguzu, ez? Ipuntxo farregarri bat? Be. Bai, ez farra hundiak ingo ditugu. Bota! Jemito nama olua izan iten da, beika zen da. Beika esan zion Jaimitok amai. Ama, zerteko jartzen dizkozu plumak eta polita galditzeko eta. Amona etorri zen da, zatarra sakain da. Esan zion amai. Ama, eta zerteko ez dizkozu jartzen amonai pluma polita galditzeko? Oso polita! Baina ikusi beharko dut saltzakoak zenbat ematen duten, Zuek lehenpika saltzari gutxi eman baitio zuek. Ea zenbat diren, 5 gehi 5, 10 pusterri. Kaixo, Ekaitz. Ekaitz Valentziaga. Zure amea orde ez da gaur etorri, Ez, Ze pena, ez? ez, Zeratik ez da etorri ama ba? Zer da bil, parrandan da bil? ez. Non da bil ba? Klinikan, Klinikan dago ama? Gaixo aldago ba? ez, Ez dago gaixo? Zer da ba, klinikako jefea ala? ez. Kontxo, ez baino gehiago esan, zergatik? Umiatea berdulako. Umi atera behar du lako? Bai, Atera behar du ala atera du? atera du. Atera du ume bat? Bai, Kontxo, nolako umea? Neska ala mutila? euska, Neska bat? Horu nire arreba? Arreba bat badauka gure ekaitzeko orduan? Bakarra daukazu? ez. Gehiago? Zenbat? Nere baino zarro. Beste bat ez du baino zarragoa? Kontxo, zeinen edak, iru zeate, iruan ahi arreba orduan. Eta zer muz dago amatxo? Ondo, Ondo dago? Zeratik ez dizu hemendik esaten, eskomuñak amatxo eta maite zaitut? ez du haitzen. Ez du haitzen? Gorra alda ba. Ez, Ez baino telebistan ikusiko gaitu. Eta hori norekin etorri zara ba gaur? izekokin. Izekokin? Izekoa, Ez dakit nik izekoak nolakoak izaten diren, txintxuak? Bai, Bai. Ea, erakutsi nun dagoen eta nik esango dizut nolako arpegia duen, esan. Hoi da izekoa? bai, Baina naiz fiatzen, Arpegi hori, ez dakit, nik uste. Nola tratatzen zaitu, ondo? bai, Bai, ze moduzko merindak ematen dizkitzu? onak. Onak, esate bateako zer? Txupe, Zer? txupe, Txupe? Zer da txupe? txupe. Eta zer da hori? Txope? Txupetea? Ez, Txerba? txupe, Txupe da? txupe. Txope? Bai, Eta zer da hori? Txokolatea? ez, Zer da? Ia esan. jateko. Montxo jateko, ze gauza jateko txope. Bueno, ez dia jolik. Egunen batean ekarri zea txope pixka bat, eta gero hitz egingo dugu. Oain dena den, ekaitzak dantza egin behar dugu. Ze dantza? Alpargatak urratuta. Baina zapatak ez urratu, Dantza egin, zapatar urratu gabe. Hasi.
Egia esan nahiko dantza abstraktua egin duzu, baina tira. Nik uste jator. Ea zema diren, 6 batetik, gehi 6, 12, 12 puxtarri. Soka, Idoia, soka! Ez digu ba soka ekartzen. Honeaino zeba ekarrit, da gero niganaino ez. Ai, Idoia Areizaga. Eta egia esan, ez dakigu haindik garbi zertarako ekarri duen soka. Agian pailazoren bat urkatzeko? Ez. Ez? Ez. Zertarako ba? Soka saltuan egiteko. Saltoan egiteko. Zertzarazu bada? Saltinbanki bat? Ez. Ez? Ez altzara Pinito del Oro antzekoa? Ez. Jarri hola, Hona etortzen diren aur gehienak niri ez eta ez esaten didate. Zuk baldakizu besterik esaten. Bai. Esate baterako... Zer dakizu esaten? Bai. Bai. Eta zer gehiago? Ez. Eta ez. Eta zer gehiago? Merri ederra badakizu esaten? Bai. Esan ba. Merri ederra da. Eta esan mirri pinpirina ba. Ez. Mirri txarra da. Nola esan didazu? Mirri txarra da. Ez dut ondo bentzun, Mirri txarra da. Ba hori gezur utxa da, Ez. Ez? Eta auzitara eramaten bazaitut hori izateagatik zer? Txantxetan esan duzu, ez? Bai. Txantxetan. Hori txintxua da. Zuere amatxorekin etorri zara? Bai. Non dago amatxo? Hortxe dago? Bai. Zein da? Luxatxoria duen hori? Bai. Kontxo. Eta zer dago? Urduri dago? Ez. Ez dago urduri? Ez. Eta zu? Ez. Neix? Eta zer moduz egiten ditu amatxok etxeko lanak eta ondo? Bai. Bai? Lana garbitzen du ondo eta hola? Bai. Txukun jartzen zaitu? Bai. Estela niri esan eta nik garrita ingo diote, Ez. Ez gaur oso txukun jarri zaitu hona etortzeko, Bai. Zuk abitxatu. Telefono sortxegin eta nik zate jote haizu, txintxo portatu, Eska honek maiten hau eta ez da? Ez zaitu maite. Nola? Ez zaitu dela maite. Ba, orduan esango die saltzakoei pusterri gutxi emateko, Egin soka salto, ez bat pusterri ematen dizuten. Nola esan dirazun, suplizio txino egin nahi nizuen, Eta kasi, egun esan arte usten nizun hori, Baina pena eman dit azkenean, eta ea zen pustarri. Urteak baino gutxiago izan dira, baina 9 puxtarri bai, lortu ditu. Leire Olaskoaga. Zertarako nahi duzu andereño izan? Ba, umiak eta ikasteko, eta ez dakit. Ba, ikasteko zertarako? Ba, igual, frantzez batek esaten badio, zer, esateko, bestela ez du intendituko. Ez du intendituko eta ze arraio. Ni Parisen eta Londresen eta munduko leku guztietan egoten ez, eta beti elkar ulertzen dugu. Oso erresa da hori. S'il vous plaît, demandez de le pané. Logie. Bai, erresa da. Zuk esaldakizu, ez dakit, erruxuz hitz egiten. Ez. Ba, erresa da, euskeraz eta gero pof eta toski jartzen da. Bai, baiet. Eta eskola da. Eskola gustatzen zaizu? Bai. Ez da gustatzen zaizu eskolan? Ba, matematika eta... Beti niri neskarik aldrebesenak tokatzen zaizkite, Eskola gustatzia, matematika gustatzia, baina hori pekatu larria da,
Ez. Bai. Matematikak ez dira gustatu behar, ez. Eta zer gehiago gustatzen zaizu? Irakurtzia eta Irakurtzea zer? Kosmeren gezurrak eta Hori ondo dago, Kosmeren gezurrak ondo dago. Egiak balida gaizki. Eta zer gehiago gustatzen zaizuek eskolan? buztina egitea eta Guk ere buztina hartzen genuen eta Anderin hori botatzen genion. Bomba! Plasta, baten genion, arpegiaren erdian. Eta zer gehiago? marrazkia egin da Marraztxek egin, hormetan eta hola? ez, papelian, Paperian, meriturik ez dauka? Oi. Eta xun nola etorri zara? Zu patinean etorri zara? ez, Nola ba? autobusian, Autobusian? bai, Autobusak idatzen? ez, Bultzatzen, autobusak bultzatzen. ez. Nolatan ba? Ni eserita eta txoferrak manejatzen. Eta ba? Jartzen berdea dokana eta bufondatxurila? Bai, Bai. Eta ez dizu galdetuko txintxoa ote den, hemen aurrian dagolako, baina neri belarri bakarrik esan, aber txintxoa ote den. Bai, txintxoa. Kutxo, hori, zoran dena. Ederki, oain txirula jo, denok entzun dezagun, eh? Zer joko diguzu? dindan boleran. Dindan boleran! Amelingo xiularia bezain ondo. Ea ba! 3, gehi, 4, 7 puxtarri! Olaia, olaizola. Bai, Arratsaldeon. arratzaldeon. Eta bar. Eta bar, Ez, eta bar nik esaten dut. Ea, berriz entzaiatuko dugu. Arratsaldeon. arratzaldeon. Eta bar. Eta bar. Ez kontxo nik esaten dudala eta bar. Ai. Enago oso konformen etxkatil honekin, Badakizu? Zuk ere Eurovisioena jo nahi duzula, Ez, Eurovisioena gu gara, Bai. Mirri eta txiribiton. Justuzu, ondo kantatzen duzula? Ez dakit, Ba, nik uste desente kantatzen duzula, Bai, astelen lasaiaren antzeko edo. Zalda izu zindan, astelenen lasaia. ez, Plazido Domingoren semea? Bai, niska? Aizu, zu ere amatxorekin etorri zara. bai, Esan ondagoen. Gazoi marroiak inda ona. Bai. Bueno, ni eri naiz amatxo gaizto baten bila. Eta danak esaten diate txintxoa dela. Zuk egia esan favorez, Egia. Nolakoa da, amatxo? Ez, kontxo, ez! Baina zikin etxera, zikina heltzen zarenean ez aldizu ez herrita egiten. ez, Ez dizu herrita egiten? batzutan, Batzutan herrita egiten dizu ikusten. Eta zuk igual litxarkeriak jan nahi dituzunean ez aldizu herrita egiten. bai, batzutan, Ikusten nola herrita egiten duen, oso gaiztua da, Bai, danak esatete, baina gezurra ez di ausartzen aurrian daudelako. Ez? Zuk zen baitu duzu egin, amatxo ala mirri? amatxo, Nolako desastre. Mirri txintxua da. Ez? mirire bai, Ez da konparaketarik egin behar, ez da? ez, Amatxo itxusiagoa da, mirri guapoagoa da. Baina hori ez da, hori normala da, mirri oso guapoa delako, ez da? Eta nahiz eta amatxo oso guapoa izan, baina mirri beti guapoagoa. bideoak, Bilok, bai, baina beti mirri guapoagoa,
Asko ze guapoagoa, Bai. Eta zer abestu behar diguzu? Jose Arrantzalea. Jose Arrantzalea? Arraiak harrapatzen zebilen, Jose? Herri, kantatu. Jose Arrantzalea ez dauka dirurik, 3 alaba ditu ezkondu gaberik. 4. semea kapote zarrekin, konejua dirudi bere bizarrakin. Ifi! Iufi! Ea, puxari asko baten dizkiguten. 4 gehi 6, 10 puxtarri. Ea ba, bigarren atalean ze gertatzen den. Ez da gauze erraza, kirikiriken, ez da gauze erraza, ama gezurtatzen. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, ko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, ko, dena esaten dio. Euritan makutsik, kirikirika, euritan makutsik, ibiltzen bagara. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, dena esaten dio. Putzutan zapatak, kirikiriko, putzutan zapatak murgildu ezkero. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, dena esaten dio. Ez dia ontzitik, kirikirikut, ez dia ontzitik, harrapatzen badut. Kirikiriken du, den jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, dena esaten dio. Bustinan plastaka, kirikirikaitz, bustinan plastaka, ni ibiltzen banaiz. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, dena esaten dio. Bigarren atalean zera gertatzen da ba. Salsak 28 puxtarri lortu dituela, pikak berriz 29 puxtarri bat gehiago, eta hasi behar diogula bigarren atalari, bigarren zatiari. Entzun bara, salsa eta pika lehenengo froga zertan doan. Entzungo duzue, entzun ere galdera batzuk. Eta galdera hoiei erantzuna oso erreza izango da. Egan edo saltoz. Baina, erantzun ordez egin beharko dituzue keinu hoiek. Hau da, egan egiten duenarena eta salto egiten duenarena. Galderak oso errazak dira. Erantzuna, badakizue, egan ala saltoz. Salsa lehendabizi, entzun eta erantzun. Salsa, nola jaitsiko luke 30 metrotako poste bat katu batek? Txakurrak, Amona Mantangorriak, Zalditxoak, Andra Josepa trompetak, Txepetxak, Lehoiak, Ipurtargiak, Arkonadak eta Txiribitonek. Dira, asko izan dira asmakizunak. 9 behin behin, beraz, 9 puxtarri salsa taldearentzat. Eta froga bera noski pikarentzat. Nola jaitsiko luke 30 metrotako poste bat tigre handi batek? Txantxangorriak,
txerriak, erbi txiki batek, Gaizki! patxixarrak, Ez dakite! asto belarri handi batek, Txilito maite lastoa. bigiarroak, Supermanek, argotek, eta olioak, Ez olioak ez du iran egiten. Ez du egiten. Benetan, izugarrizko, erabat girotsua aterako zego gaurko debuluzon, hauek 8 puxtarri bakarri lortu bai ditu Pikak. Beraz, berdinketa dugu, 8 puxtarri! Baina, bagoa zuekin tele ikusle zareten noiekin. Aste honetan ere badugu galdera bat. Zorrotz eta entzun. Ondorengo frogan, bi musika entzun ahal izango ditugu. Musika horiek norenak, ze kantari edo ze taldek, euskal talde eta euskal kantaria dira. Kantatzen ditu, zuek postaletan jarri. Talde edo kantari horien izenak. Zuen postalak oizkoa denez, Dondon Kikilikon 625 postakutxatila Donostiera bidali beharko dituzue. Eta goazen ikustena, aste honetan nortzu diren irabazleak. Nortzuk irabaziko duten Txirri Mirri eta Txiribitonen Tortolika diskaren alebana. Ea Mirri eta Txiribiton. Hiru atera, ik. Hiru bakarrik, sema gauden. Hiru. Ea, Benur Esnal, hori jokoa. Ea, Leire Mendioroz, Herrerakoa, eta Aloña Etxeberria, Vitoriakoa! Txarra! Badakizue bada, Benur ezakit, Esnal horiokoa, Leire Mendioroz Herrerakoa eta Aloña Etxeberria Vitoriakoak jasoko dituzu zuen etxean gure Tortolikaren alebana. Eta goazen, bigarren eta gaurkoz azkena izango den frogarekin. Froga hau, nola baita aitatu dizuet, erabat musikala izango da. Musika entzungo duzue salsa eta pika, baina musikari horiek edo kantari horiek ona ekartzerik izan ez dugunik, zuek egin beharko duzue haien papera. Zuek egin beharko haien imintzioak. Beraz, entzun dezagun, Errobi eta Rock eta Lili, salsa! Errobi konelako kantari eta musikari honek inoiz izan dituen. Saltsak oso derki egin du, beraz, 10 puxtarri saltsarentzat. Eta goazen Pika taldearekin. Pika taldeak Niko Etxart eta Twist Titiren imintzio egin beharko du. Aurrera, Pika! Niko Etxartek bere
bere espektakulorako kontratatuko zaituztela. Zuek ere 10 puxtarri irabazi dituzue, beraz, 10 puxtarri Pikarentzat. Eta noski, honek zer esan nahi duen, oso erreza. Gaurkoan berdintasuna egon dela. Beraz, Pika hasteko eta salsa ondoren, zatozte guztiak erdira, zuen merezi izan dituzuen sari bonitoiek jasotzera. Salsa eta Pikarentzat, txala handi bat! Eta gure azken diskaren alebana jasoko duzue. Tortonika, honen beste ez, gero arte, agur! Latoso bat du, txiribito. Latoso bat. Bai, motel, arrazoia duk. Txirri! Txirri, jetxi! Mok, jetxi! Goxiak nagola! Fotolo goxo dia. Txirrik honai! Zen nahi du, ba, guk ere aproitxotin bergenian. Bide bat, Ai, mirri. Tipo kejatira. Nork esan behar hori, eta ik mirri. Gitarra, ai, nire gitarra batetik, nire gitarra, ai, gitarra. Kontxo, mirri, ondo zeokire gitarrarekin. Andaluziako oroitzepen abiduketa. Andaluziako oroitzapen izango duk, baina bokadillo bat jateko ere, gitarra jetxi beharra, mirri, hombre, ondo zeok. Utzi ezak bakian, oso maite zekiat eta. Txuna. Ui, handi. Txuro pitolena. Gai, erra, Bai, motel, gerra aurreko bezalako xia. Txiritom, azea daiz? Aquí, kalde! Egarri burtxe bat. Dixosle. Nik txoitxua zeukiat oso goxoa, Ni berri saltxitxoia. Ta txiribitone, urrai azpikoa. Baina, Baizu, baina, zer, tira, lasai, txiribiton, lasai. Atxun! Lasai, ibaino txikiagoan, atan, txiribiton. Mesedez, kontxo. Baina. Hau da edukazioa. Kontxo, zer da bitza. Lasai zegoen txiribiton orbere bukailua jaten eta... Baina, nolako eztiketa daukazuzu, guri honelako gauzaken. Ogitzuria! Txer? Zer dio tipone? Ogia! Ogia, bai. Ogia? Oitxuria? Zer nahi du badaguk ogia pintatzea da? Nik uste tipa hau ez dagoela bere honean, Ogitzuria nahi dugu. Baina hori zuek bakarri daukazue. Baina, aizu. Txitxirri, hau, seko jota zeok, Zu norarra jo zara. Ni. Martin txiki, ataungo alkatea. Txit gorena, anodako alkatea. Eta zuen nortu zarate. Nortu gare. Txirri mirri eta txiri biton, txikia. Euskal Telebistako bailazoak eta ekarrizak. Aizu. Euskal Telebista zer da hori? Euskal Telebista, hori, ogintxuria bezalako gauza bat. Aizu, Martin txiki edo. Martin txiki. Eta alkatea zaren ez zer zabiltzemen mendian bakarrik. Entzun. Gu hartoa bakarri daukagu. Artoa? Eta hartazopa jatez lepoaino gaude. Inotxen derraioak. Tira, mirri, ixo. Ta, esplike guztu, ta zer dala ta? Aralarko jentileak bakarri daukate formula ogitzuria jateko. Eta garia ere bai. Orain ulertzen dut ogi zuri eta ogi beltzaren amirri eta txibiton. Nik ordea, ez. Entzun, gentilen garaian gaude. Beraz, ustekabean tortolikarekin, aspaldiko garai batetara etorri. Txirri. Zer? Gu beti biltzen gaituk gentilen garaian,
Gu oso gentila gaituk eta... Hau ez da bat, ere tipo gentila. Beti bokai daztuzen. Entzun mirrita txibiton, Euskal Herriko gentilak garai batetan Aralar mendian bizi ziren gizon handi batzuk omen ziren. Izugarrizko indarra zuten gizonak omen ziren. Txiribiton bezalakoak. Eta haiek gordetzen omen zuen zera guztia. Gari guztia. Horregatik haiek zuten ogi zuria, irina. Esaten diat txiribiton bezalakoak. Jate kontutan dana beraintza gorde ere. Esan lagia. Bai ez duio ikusten. Txiribiton ez da gentila, ez dago alderik ere. Ni gentilagoa nako, bai. Gentilak! Bai. Gizon handia dira. Ikusten, nola hundiak dire. Txiribiton bezalakoak, kontxo? Ez pa mirri, Ez da ez dakite. Txiribiton bezalakoak? Jauna, baina ez duela zer ikusi behar txiribitonek gentilekin, kontxo. Aizu, eta zergatik ez diezu gentiloiei zera garia eta ogia egiteko formula eskatzen ba. Hori nahi nuke. Horixe? Lasai bat euro lagunduko dugu. Noski ba? Guazen gentilen gana, Guazen arut. Guazen! Kontxo nahikoa da, Bokadillo guztia janduzu, Aizue txikitiak, hemen ez da gentilik inondik ere ageri, Arrastorik ez. Gentilak arkaitzetan eta basoetan ibiltzen dira. Eizean. Ba, guazen baso batera eta eskatu egin diezaiegun, garia. Eskatu, bai, jai daukagu. Zergatik hori? Egitekotan kendu egin beharko diegu. Kendu? Ez digute eman nahi? Ez digute emango. Guazen bada, eta kendu egingo diegu. Neronek engainatuko ditut. Guazen! Guazen ba? Gentilak! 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 Gentilak, kontxo, xatozte! Aixue! Gentil hauek ez dia gentilak edukaziorik ez daukate. Nik deika eta dikarinatzaile eta ez dia etortzen, kontxo. Etorriko dira, bai. Bai? Bai. Txukuste alduzu. Deiten diet ba, Gentilak! Badaki ze gertatu zaien. Ikusi nautela hemen, nire gitarrarekin, tantai luze bat bezala, eta beldurtu egin direla. Xamurtu. Badaki xoen gertatzen da, gentiloiek kakati batzu direla. Ez. Kakatiak! Horixe dira, kakatiak! Hau da gentila! Bai, hau da gentila. Ikusten, esaten nizuenik etorriko zirela, Esaten Aizue, uste dut gun nor garen jakin nahi lukeela gian. Gentil jauna, beira, ni txirri, mirri eta txiribiton gara. Pailazoa gara. Bai, oso txintxoak. Eta beste txiki hau Martin txiki da. Atango alkatea. Martin txiki, ni atango alkatea. Txikorena! Bai, baina jauna, guk ez dugu etxera joan nahi utxik. Magina? Gu gari pixka bat nahi dugu. Garia, ogia egiteko garia nahi dugu. Hoixe, nahi dute zera bokadilloa jan, kontxo, bapo. Bai, bokadilloa jateko, Artoa jatez erabat nazkatuta omen daude. Gaixuak. Bai, nazkatuta daude. Kontxo hau gentila, idia ematen du, muka. Badut ideia bat, itxoen pixka bat idi edo gentilori, euki gitarra pixka. Oitxe gator. Nolako ideia izan dudan. Begira ze dekarri dudan tortolikatik. Gentil jauna? Politan la? Usaitu. Usaitu, kontxo! Beira nolako gauza politak egiten diren baloi honekin, Ea, txiribiton, jarri atezain. Kusiko duzu, Txori! Berrixe! Txori! Erki txiribiton! Txori! Nahi aldu xuxukare bota! Datu zaio, ikusten? Bai. Animo! Eta nik retransmititu egiko dut Pedro Marino ikoetxoak bezala. Ea!
Che, bota! Ai, Jose! Jose, ostras, tu toña, jodu! Ai, baina, xe gertatu zaio? Ez dakit, ez dut ulertzen zer gertatu diteken. Badakit. Zer? Nola txiribiton zoriondu dugun, zera atezaina izan ona zalako. Agian inbiria sentitu du. Horixe. Aizu, eta nora joango zen orain? Ez dakit, asarre zegoen, Bere basaetxera joango zen, bere basaetxera. Esan dizuen nik, ez digula ezer emango horrek. Te zaudete, ideia bat baitut. Mirri, katzi gitarra. Ne gitarra, Katzi gitarra. Banoa bere gana, eta segida naiz berriz ere hemen, ogia eta garia eta behar den guztiakin. Zaudete? Einait bate fiatzen txirri hortaz. Ontxo, ara, nire gitarra maitea. Andaluzian txurrok emandakoa. Txurrok badauzkagu guk ere. Baina guk ogia nahi dugu. Ez, kontxo, txurrok emandako gitarra dela. Txurro. Hala, betzen horretxen. Nire, nire gitarra. Ai, Lagundu, kontuz. baina. Ai, hemen ez da ozen egiterik. Garirik gabe garatu gara. Honena izango da alde egitea. Guazen. Guazen, txirita, guazen. Xe. Ara. Zena izango du txiribita. Zagitzen nahi duen. Baina zertan ari dira? Ze arraio egingo du txiribitonek? Mirri. Ai, baina, zeingo dugu txirri, eta Martin? Guazen beratzetik zerbait lortuko zuen, ta? Engainatuko aldu. Bai, seguru, guazen. Baina, txiribiton, ea raioa bil! Zer egin nahi duk? Ai, ama, baina, ze inventatuko zuen gure txiribitonek? Ze asmaketa egin... Ikoni salto! Ez txiribiton! Baina jainkoarren, baina ez izkonturatzen oso lodia aguela hortarako. Ai. Ziur galdu iten duela apustua. Mirri, Animo, txiribiton, salta! Txiribiton, Bera mesede. da tondaren esperantza, animo, txiribiton! Ai, baina! Enian banik esaten. Erdian zapuzar bat bezala erori. Guazen, hemen. Galdu indogu gure azkeneko aukera. Botolo, maske botolo! Ze uste huen, kanguru haintzela? Horrelako apustua egitera. Baina. Lastimagarria izan da. Lastimagarria? Gainera jakin ezkero, neronek egin ezaken salto. Tira, Nolako Mirri. saltoak egiten ditudan. I ere ez aiz. Ziun neronek apustua irabazingo nukeela. Te, isilduai bombimon honek zerbait esan nahi diketa. Ja pozik zeok, potoloa? Zer diok txiribiton? Txepelori. Begirazak. Txe. Arraioa! Ara, garia, rabatu zio! Jakina, nik eman diot ideia, Bejon deikela, txiribiton, bejon deikela. Beraz, horregatik egin duk propillo, pillo erdian, salto. Jakina, Eskerrik asko, txiribiton, eskerrik Gari asko! harrapatu Martin dio. txiki, neronek eman diot ideia. Hemendik aurrera ogia izango dugu ataunen! Noski. Garia txeetuko dugu! Bai. Eta ogi pila bat egingo dugu! Erein ondoren noski, gari Erein izango ondoren. duzue hainbat Eskerrik urtetan. asko, txiribiton! Ja, eta neri xer.
Zein usai ederra daukan. Goxua, Guazen atauna. Ez, Martin txiki, ez da posible. Gu kontuan izan, 20. mendetik gatoz, 20. Jakina? mendekoa gara. Beraz, Zer mende. bai, 20. mendekoak. Kontxo, la polla rekorzen gara ja? Horixe! Eta joan beharra daukagu. Orain, gure tortolik hartu eta bagoaz berriz ere gure gizaldira. Horixe. Bueno. Zuek txintxo ebile hemen, Eskerrik asko, txero. Agur Martin txiki, urren arte. Agur, txiribito. Agur, mirri. Agur. Gauzatxo bat esan behar dizuet, gauzatxo bat. Ezaiguzu ba. Ezagutzen duzu, ataunen San Martin eta San Gregorio. Bi barrioak, bi auzoak, bai. Gure auzoak. Ba, orain udaletxean, San Txiribiton jartzeko eskatuko dut. Beste auzo bati? Auzo bat handiena. Aizu, eta zergatik San Mirri? San Mirri? Bai. Beno, San Mirri, datorren urteko eleziotan ikusiko dugu. Vale. Tira ba, agur Martin txiki, Agur, urren arte. Agur, Guazen Txiribiton. Agur, Txiribiton. Agur, Martini potxa. Agur. Garia dugu. Zein usain eder